Ze guk hasieran, badon proiektua argi geneukan disiplinartekoa izatean nahi genuela, eta sorkuntza kolektiboa jarriko zuena zentruan eta sormen laborategi bat da. Hau da, ez gaude hainbeste kezkatuta ze produktu sortuko den, gaude fokoa jarrita bidean zer gertatzen den gure artean. Gutxi gora bera. Proiektuaren oinarrian bazeuden hainbat galdera, ez? Eta nahi izan zen galdera hauen inguruan hausnartu eta topatutako arrakalak edo perlak nolabait etorkizunera proiektatu, ez? Orduan, naiz eta etorkizuna ez dan existitzen eta etorkizuna ezin dan aurreikusi, iruditu zitzaigun interesgarria ariketa utopiko kolektibo bat egitea, ez? Hainbat pertsonekin batera, eta horretarako sortu genuen Ekefit taldea, dela Euskal Kulturaren errebisiorako fikziozko ikerketa taldea, da asmakizun bat, ez? Eta hor elkartu genituen 15 pertsona inguru, eta beraiekin batera prozesu bat jarri genuen martxan. Badon izartxo edo badon asterisko, opera bat izango da, hitz handiz. Baina, zer da opera bat, ez? Opera garaikide bat sortzeko bidien gu ez. Opera garaikide postdramatiko bat, planteatzen ikuskizun disiplinarteko ikuskizun horri jarraika, bai argiak, bertsuek, dantza, movimentu ikusentzunezkoek, koplak, zaharrak, berriek eta desegindako dana berriz egiteko nahietatiken, sortukoa ikuskizun hau. Bai argi daukagu, Dream Team bat batu garela, beste Euskal Herriko edo zein produktorek milioikada mahai gainean jarrita batuko ez gintuenak. Beraz, alde hortatik super proud, super harro gaude, inoiz gertatuko ez, bestela inoiz gertatuko ez litzateken sinergia gertatzen ari direlako, baina daude izen batzuk esanaldi ditugunak eta beste batzuk ez horren beste, eta ez dugu nahi titularra izenak izatea. Ez ebez, badon 11 gugatik, aurretik kantatu duten guztiengatik eta hurrengo kantatuko dutenengatik, bagaran hor, eskerrik asko.